Ia san, osea, harrigarri izan da zenbat jende bildu dan eta bueno, zerbaiten adierazgarri ere bada, ez? Oandela zenbait urte, ba internazionalismoaren inguruko hitzaldi batek ba luke inbeste jende bilduko. Eta horrek esan nahi du neurri baten ere ba jendeak kontzientzia hartzen nahi dela batetik ba krisi kontestu hontan ere ba ze egoeratan bizi dan eta kontzientzia horrek ere ba laguntzen duela ba gainerako herrien borrokak ba bueno, ezagutzen edo gutxienez interesa pizten. Horren oso gustoa egia esan, ba, gozamen bat izan da beste jendekin, eta gainean jendeak parte hartu du, bueno, ondan denboretan jendeak hitz egin du, eta ba, ezin da gehiago eskatu egia esan. Internazionalisme buruz hitz egin dugu, gehien bat nola aiaugean gaur egungo egoera honta, ez da dela, usatetana, ez da azten askapenakin, hori baino lehenu beste baldintza o batzuk egon zian, beste gauza batzuk gertau zian, eta, bueno, ba, bilagera pixka, laro gehi laro eta margarren amarkadan inguruan, eta gero krisian inguruan ere bai itzein dugu, gaur egungo Europa nola eragin duen, ze eragin da azken horreke bai, eta azkeni, oza, gero, hasieran historia pixkat kontau digu, gero ez da bai dake hondia, eta bukaeran bideo bat ikusi dugu. Eta bideoan ba, pixkat alternatibak edo herrien elkartasunekin zehaldanin edo olako zerbait izan da.